Kaixo, bideo honetan zuen Twitter kontuan dituzuen jarraitzaileen segimendua egiten irakatsiko dizuegu. Horretarako Twitter counter orrialdean sartuko gara. Bertan sartzeko ez gara inon erregistratu behar, gure Twitter kontuarekin sinkronizatu egiten delako. Gu bertan gaude jada, ikusten dezakezuenez, hemen Nafarroko Alabaren Twitterraren estadistikak izango ditugu. Berago bagoaz, ikusiko duzue hemen grafiko bat dagoela. Gure kasuan ez dago grafika handirik Twitter kontu hau orain sortu dugulako, zuei Twitter nola erabiltzen den irakasteko, baina orrialde honek ematen digu aukera beste Twitter kontua daukaten pertsonekin konparaketak egiteko. Orduan, hemen beste pertsona baten Twitterra jarriko dugu, kasu honetan Usuerena. Eta, grafika honetan, orain zebertan, ikusten dugu, Usueren eta gure jarraitzaileen segimendua. Guztira 3 pertsonen jarraipena ikusi ditzakegu, beste pertsona batena jarriko dut. Eta, hemen ikusi dezakezue, 3 Twitter kontuen jarraitzaileen segimendua. Hemen egutegi bat daukagu, klik egingo dugu, eta ikusi dezakegu gaurko datuak edo pasaden astekoak, pasaden hilabetekoak ere, eta gehienez pasaden 3 hilabetekoak dira. Eta oso modu erraz batean egin dezakegu Twitter kontuaren jarraitzaileen segimendua. Berago bagoaz, gure Twitter kontuaren estadistikak izango ditugu. Momentu honetan, gu 2 jarraitzaile ditugu, eta orrialde honek esaten digu 15 egun barru beste 2 jarraitzaile gehiago izango ditugula. Beraz, ikusi dezakezuenez, Twitter counterrek gure etorkizuneko jarraitzaileen predikzioak ere ematen digu.